Liburuak ditugu denok etxean. Aurrendako albumak, institutu garaian erositakoak, igandean irakurtzen ditugunak, oparitzen ditugunak, edo mesanotxean pilatzen direnak. Liburuek laguntzen gaituzte ere gure bizitzan zehar, eta egia esateko, azalak asko egiten du liburu erosteko orduan. Inprentaren asmakuntzaren aurretik, liburu bat edukitzea aberatsen esku soilik zegoen. Liburu bakoitza eskuz kopiatu behar baitzen osorik. Gaur, inprentaren ekonomia eta panorama erabat aldatu da. Izan ere, estatu mailan 92.000 obra editatzen dira urtero. Euskarazko liburu eta diskoei dagokienez, Durangoko azoka da nagusia Euskal Herrian. Bertan, sorta zabala eskaintzen du Txalaparta argitaletxeak. Duela hilabete batzuk, barne prozesu osoa martxan jarri zen eta hausnarketaren emaitza da Iruñeko kale nagusian gauzatutako liburu denda eta argitaletxearen bulegoa. Gaur, nola egiten da saioan, liburu bat eginen dugu. Txalapartan 8 lankide gara, batetik hemen ikusten duzuen liburu denda hontan aritzen dira liburu dendari Maialen eta Mirari, eta gero esan dezagun ja argitaletxearen ekipoan edo beste 6-7 lagun, batetik edizio lan egiten dutenak, editoreak, momentu honetan Inigo Saprustegi eta Aneslaba, Garazi Arrula ere ibiltzen da gurekin, baina orain justo momentu honetan ez dago lanean, baina lantaldeko kidea ere bada, Txalapartako editorea. Bestetik, komunikazioan ni neu aritzen naiz, pixkat liburuaren, behin liburu egina dagoenean edo pixkat argitaletxea beraren komunikazioa eta lantzen. Diseinu lanetan Mikel Tristan ibiltzen da gurekin. Eta gero bada, administrazioa arduratzen den Alberto, eta pieza guzti horiek funtzionatu dezaten edo koordinazio lanak egiten dituen Mikel. Eta hori litzateke pixka bat Txalapartaren lantaldea. Normalean, pixkat bakoitzak bere ordutegi egiten du, baina gutxi gora bera 8 aldera edo izaten gara hemen lanean, argitaletxeko kideok eta liburu dendako kideok ere bai. Egia da, 2 ordutegi, tarte batzutan kointzitzen dutela, liburu dendarenak eta argitaletxarenak, baina berez 2 ordutegi ezberdin dira, denda egun oso zirekita dagoelako, beraz horrek, kenduta eguerdiko tarte hori izten dena, baina bestela egun oso zirekita dago, orduan, horrek eskatzen ditu beste txanda batzuk, eta argitaletxearen lan dinamika edo ritmoa beste bat da, ez? Urtean gutxi gora 40-45 liburu argitaratzen ditugu, orduan ez da liburu bat hasi eta bukatu eta horrengarekin jarri, baizik eta tarte askotan bat egiten dute denboran, liburu ezberdinen prozesu fase ezberdinak. Orduan, pixkat horren arabera aldatzen da eguneroko errutina. Egia da, irailean alako marka berritze prozesu bat aurkeztu genuela, zer ikusia duena batetik alderdi estetikoarekin esan dezagun, eta horri islatu da pixkat liburuen diseinuan, marka korporatiboa beraren berritzean, logotipoa, koloreak, espazio berri honen irekiera eta dekorazioa eta pixkat horrek dakarren ere bai. Baina gero badu beste parte bat pixka gehiago lotzen zena edukiekin, ez? Hau da, guk ez genuen besterik gabe azal berritze bat edo irudikatu nahi, ez? Baizik eta pixka bat, gure buruari galdera bat egin, zer den argitaletxe bat gaur egun eta zer izango den argitaletxe bat etorkizunean, eta kontuan hartu eta Txalapartak ia 40 urteko ibilbidea duela, pixka planteatu, ez? Nondik gatozen eta noragoa zen eta tarte honetan ze berritze behar genuen edo ze egokitze, pixkat egoteko gaur egun eztabaidan edo pilpilan dauden gai horietan, eztabaida horietan, diskurtso horietan, eta ez, pixka bat, beti izan gara, ez, ezkerreko, Euskal Herrian errotutako ezkerreko argitaletxe abertzale bat, eta hala izaten segitzeko, pixkat non dauden gaur egun eztabaidak, gakoak, eta pixkat, berritze guzti honek, nik uste suposatzen duela bereziki hori, ez, pixkat gure burua bera egokitzea garai berrietara eta horrek pieza guztiak mugitzen ditu, bai liburuak, bai diseinua, bai edukiak, bai gaiak, bai eztabaidak eta pixka bat esango nuke berritza bereziki hortala datorrela gure burua berritzera eta egokitzera. Beraz, hemen erakutsiko dizuegu liburu bat nola egiten den, gure kasuan hasieratik, ez, ideia jasotzen den momentutik inprentara bidali bitarteko tarte hortaz arduratzen gara, gero inprenta lana beste toki batean egiten da, eta gero berriz gure ardura da, pixkat banatzaileen bitartez eta liburu hori berriz
banatzea edo liburudunetan egon dadila bermatzea eta komunikatzea. Beraz, etorri gurekin eta azalduko dizuegu liburu baten prozesua nola den. Ordu bik eta laurden, da oraindik esna zaude. Nere etxera doa, frutarekin debalde. Bestei begira zaude, zelako guapa dauden. Hemen gauden artean, mundua dago pausen. Mundua dago pausen, mundua dago pausen. Batzutan pentsatzen dut, ezinezkoa dela. Hau dena egitea, guk egiten dugun bezala. Ilea gaizki moztu bat du. Bide askotatik iristen zaizkigu liburuak, badugu helbide elektroniko bat, non proposamena jasotzen ditugun, eta hor, gauza asko jasotzen ditugu. Ni harritu ninduen gauzetako bat hasieran izan zenbat proposamen heltzen diren. Orduan, hori da bide bat, baina gero beste bide asko daude, batzuetan guk enkargatzen ditugu, eta hori oso polita izaten da, ze azkenean hasieratik amaiera arteko prozesua bizitzen duzu, ideia izatetik liburua bihurtzen artekoa, baina gero beste bide batzuk ere badira, adibidez itzulpenak. Bai, jende ezagunak edo erreferentziazko idazle edo proposamen batzuk daudenean, adibidez pentsatzen dute igual txalapartak baduela toki bat, liburu horrentzat, eta izaten dira alakoak ere bai, gure komunitateak ere bai gomendioak egiten dizkigu, hau irakurri berri dut, eta uste dut euskaraz egon beharko lukela, eta orduan hasten gara baloratzen, baina bestela ere hanek komentatzen duena, batzuetan ideia bat dago eta ideia horri ikusten diogu zera bat, beste batzuetan batoz liburuak oso-osorik, eta denetik sorpresak egoten dira, ez ezagunen artean, edo adi ibiltzea ere bada, nor da bien idazten, zein izan daiteken fitxaje hon bat, edo zeinek izan dezaken kontatzeko zerbait. Jasotzen ditugula gehiago gazteleraz, baina argitaletxeak 150 inguru, 50-50 egiten dugula, euskaraz 20 bat titulu urtero, eta gazteleraz beste 20 bat. Ez da urtero berdina izaten, baina hortxe. Lehenik eta behin ikusi behar dugu ea katalogoan enkajatzen duen, ze batzuetan adibidez jasotzen dugu poesia eta ez dugu argitaratzen, beraz momentuan baztertzen dugu, tamalez. Baina, ja ikusten badugu enkajatzen alduela gaiarengatik edo, lehenengo irakurketa azkar bat egiten dugu, eta ja ikusten badugu merezi duela sakonago irakurtzea, orduan bai osorik irakurtzen dugu, edo beste norbaiti pasatzen diogu, gaia kontrolatzen duelako edo dena delakoa. Hori izaten da hasierako urratsa. Gero edizio bilerara ekartzen ditugu proposamenak, pixka batez, justifikatzeko zergatik ikusi dugun, edo zer duen liburu horrek, ze ekarpen egiten aldion argitaletxeari, pentsatzen hasteko noiz argitaratu daitekeen, eta behin edizio bilerak edo edizio taldeak adostu duenan aurrera egiten dugula proposamen horrekin, normalean harremanetan jartzen gara egilearekin, eta azkenean tratu hori bai saiatzen garela, gertukoa izaten, batzuetan ezin da, distantziagatik edo denbora eta kontziliazio kontuengatik, baina bai saiatzen garela egilearekin egoten eta lehen eskutik jasotzen zein den ideia, zein den asmoa, zein den liburu horren hasierako printz hori zein den, eta horrazten gara, etengabeko komunikazio batean, liburu bakoitza egia da desberdina dela, lehen komentatzen genuen batzuk ideiatik datoz, ez dago testurik, beste batzuk enkarguak dira, beste batzuk osorik datoz horien artean batzu daude primeran, beste batzuek berridazketa oso bat behar dute, baina hala ere ikusi badiegu zerbait, ikusi behar da egila ere prest dagoen balantzeko eta horazten gara zuzenketekin, eta errebueltaka. Esan nuke kasuan kasu aztertuz goazela, eta hori ere edizio bileran lantzen dugu. Gauza testu batzuk beti doaz, adibidez aurkibidea, edo eskertza adibidez egilearen autua da, baina beste gauza batzuk bai erabakitzen direla gehiago argitaletxean, eta adibidez hitzaurreak edo epilogoak batzuetan bai egileek beraiek proposatzen dituzte, baina beste batzuetan guk proposatzen dizkiegu haiei. Agian uste dugulako liburu batek, demagun saiakera batek,
behar duela testu inguru bat, eta ona ekarri, gure egile pixkate, irakurketa gidatu hasieratik nolabait edo epilogoa denean, arrazoiak ezberdinak izan daitezke, baina bai, izan nuke kasu aztertuz goazela. Beste testu bat, liburuarentzat oso garrantzitsua dena da sinopsia. Eta da, azalaren ondoren irakurleak ikusten duen hurrengoa, normalean, eta irakurtzen duena, izaten da liburuan sartzeko atea. Eta hori ere guk idazten dugu, eta testu labur bat da, eta eman dezake erraz egiten dela edo, baina ematen ditugu orduak edo, ez dakit orduak, baina buelta asko ematen dizkiogu, ze azkenean edukia bildu behar du, eta ate bat izan behar da, baina dena kontatu gabe, eta izaten da prozesuaren parte bat. Gurean, irakurri, zuzendu eta idazlarekin harremanetan egoteaz gain, beste askoz lan gehiago egiten ditugu, promozioan aritzen gara, aurkezpenak egiten ditugu, ez dakit ze gehiago, liburua posible izateko agente guztiekin, saiatzen gara harremana izaten eta harreman on bat izaten, hasi idazletik bertatik, gure taldearekin, epeak bete daitezen, maketatzailearekin, etengabeko komunikazioan, azkenean, liburu bat, istorio bat da edo iritzi bat izan daiteke ez, baina objektu bat ere bada, eta objektu hori ahalik eta hoberen egotea da gure lanetako bat. Bai, talde lan bat da, baina azkenean prozesuaren zati bakoitzean egon behar dugu, edo bentsat ari egon denak ongi funtzionatu bezan, eta beraz intentsua da eta interesgarria. Aritzek rimatuko luke hemen kanguro, esango nuke unai da bilela gustora, ze ondo etorri dela urten gure ondora, Isa eta Elena beti jaten azkenak, eta ostera Sergio barauri gustorena, desente barregarri dauzkagun bidantzari, zuek ez bazaudete ez da berdina izaten ari. Hori, marka berritzaren prozesuan nahiko ongi definitu zirela ez fikzioa nolakoa izango zen itxuraz, fikzioa edo narratiba ere bai, eta horren barruan ere azpi multzo bakoitza adibidez, badugu fikzioa euskaraz, badela, hemendik ikusi daiteken ez, Laranja Gorrixka, gaztelaniazkoa da gris bat, eta horrela ere laguntzen gaituz identifikatzen liburu bakoitzak, hizkuntzatan landua dagoen, eta orduan koloren bitartez ere definitzen da ez fikzioan garaia edo periodo historikoa. Historikoa den, garaikide bat edo historia hurbilekoa. Orduan hortik abiatuta gauza asko oso definituta daude, eta orduan adibidez badakit ez fikzioan erabiliko dugula kolas bat, saiatzen gara bilatzen kolas horren hori nola representatu dezakegun liburuaren gaiekin, igual narratiban bai bat dugula askatasun puntu bat gehiago, badelako kutsa bat edo zer gauza gerta daiteken, zaten alda irudi bat, ilustrazio bat eta orduan, helduleku horietatik tiraka liburu bakoitzaren mundu bat da, orduan prozesuak ere desberdinak dira, baina badira puntu batzuk non heldu guzti hau sortzeko. Hemendik, petrolio ere bai, baina hau da hau Mina Berri sariaren edo itzulpen bekaren lehendabiziko saria da eta beraz lehendabiziko argitalpena. Eta egia da adibidez liburu hau edo sail hau berria dela eta ez egoela aurreikusia diseinuetan. Orduan bai egia da adibidez honetan pixkat ardura handiagoa izan dudala diseinatzeko momentuan. Erabaki dugulako adibidez nerabendako edo young adult delakoendako bideratua dagoenez eta egin genuen ikerketa txiki bat eta nola azal guztiek ere bazuten kolore presentzia handia, testuak ere handiak ziren eta ez dakit, badira pixkat emozionalagoak eta jotzen dut ere horretara. Erabaki genuen adibidez
ba hori, igual ilustraziora hurbildu eta aldi berean ere irudiak presentzia handiagoa edukitzea, eta beraz adibidez saia hau lantaldean eta hemen etxean sukaldatu genuen. Eta bai egia da, duela lotura, badenez eleberria ere bai edo narratiba, komunean dituzte ere diseinuak. Osea, oinarria bera da, baina gero ere, bilatzen du bakoitzan bereizgarritasuna, elkar harremantzeko erraztasun horren barruan. Edo ez bilatze horretan lotura hori izateko, hau jarraitzen dut txalapartaren izaten. Eta identifikatzen erreza izateko, beraz. Egunerokotasunen behar asko ditu, behar grafiko asko, komunikazio aldetik, editoreek ere ez dituzte bakarrik liburuak irakurtzen, ere aurkezpenak egite dituzte, harremanetan egon, ez dakit, haude gauza txiki asko, eta adibidez nire dagokidanez, 3 urtean uste dut ateratzen ditugula aldizkari, horiek diseinatu, horiek montatu, marka berrirako euskarri grafiko guztiak ere sortu behar izan ditugu, kasi zerotik, ez? Marka berritzaren abiapuntutik, sare sozialetan ere komunikatzeko beharra dago eta horrelako publikazioak ere sortzen ditugu. Orduan, bai, hori, ez dela bakarrik liburuak diseinatzea, baizik eta argitaletxearen behar grafiko guztiak ere nolabait. Eta ez naizela ere bakarra, ditugu kolaboratzaile batzuk ere laguntzen gaituztenak, badiez, liburuen barnekaldea maketatzen oraingoz eta hola. Eta hori, ibilbide luzea da matela argitaletxearekin lanean eta harremanetan, eta haien lana ere beharrezkoa dela, hau guztia ateratzeko, liburu bat ateratzeko. Argitaletxeak artxiboa egina duenean, koloretan edo zuri beltzean, PDF bat bidaltzen dio grafikari, muntaia bat egiteko asmoz. Paper horria egiten da, hau da, papera tolesten denean orrialde kopuru bat bihurtzen da. Argitaletxeak irakurri eta berrikusi egiten du eta berriro bidaltzen du zuzenketekin. Gero, plantxak egiten dira. Kolorek 4 kolore irudikatzen dituzte. Ziana, magenta, horia eta beltza. Argazki batekin koloren informazioa errebelatzen da. Plantxa bakoitza makinan sartu eta koloren tintak botatzen dira. Bai, hori da, behin guk maketa deitzen duguna prest dagoenean eta liburuaren azken bertsioa prest dagoenean, inprentara bidaltzen da. Guk hor, aipatzea beti bertako inprenten alde egiten dugula, hori gure irizpide bat da, bai kalitateagatik eta bai, halako balore batengatik, ez? Gaur egun merkeago litzateke igual kanpoan inprimatzea edo atzerrian edo, baina gure apustu beti da hemengo inprentekin lan egitea, duela urte pilo batetik ona. Eta, enprentara bidaltzen da, eta hor, beti ez da izaten behin bidalita listo, hor ere buelta batzuk ematen dira, igual lehenbizi proba batzuk bidaltzaizkigu dute, berriz errepasatzen da eta berriz baiezkoa ematen denean, orduan ja sartzen da makinan eta egiten dira kopiak. Eta hor prozesua pixkat aldatzen da, segun eta liburuaren tamaina, horri kopurua, eta beti ez da prozesu bera izaten, baina gutxora ere izaten da astebeteko epea edo, guk liburua eskutan edo jasotzen dugunera arte behin inprimatuta. Bai, orain liburuak berritzearekin batera horre egin ditugu aldaketa batzuk liburuen materialetan, bereziki narratiba bildumako azala soft deitzen den teknika berezi, plastifikatu berezi bat du, textura berezi bat azalean. Eta gero gainontza, bai, neki nuke jakingo zehazki esaten, baina bai ditugula gure tipografia propioa, paper mota ere beti berdina erabiltzen da, tamainak, eta badira gauza batzuk mantentzen direna liburutik liburura, beti pixka koherentzia bera izateko inprentara sartzen denean, bai. Eta gero aipatza ere offseten egiten dugula, inpresioa kalitatezkoena hori da, izaten alda ere inpresio digitala, baina horre galtzen dira nabardura batzuk eta inpresioan eta kalitatean, eta guk offsetaren alde egiten dugu. Gero kuriositate gisa, aipatzea beti
liburuak lauko multiploak izan behar direla, liburuen horriak, azkenean imprentan egiten dena da pliegea deitzen dena imprimatu, hau da, horri bat lau tolestuta, lau horri dauzkana, ez? Orduan, liburu bat azkenean osatzen da pliegeak elkarri josiz. Gero dago joskuntza prozesu bat, baina imprimatzen direna dira lauko pliegeak, lau horritako pliegeak. Orduan beti liburu baten kopurua, horri kopura beti lauko multiploa izan behar da. Ez balitz egingo offsetean, badaude aukera batzuk digitalan eta hori saiesteko, baina kalitatez galduko luke. Orduan, gure apustua hori izaten da beti. Azken fasea edo litzateke liburua bera nolabait zabaltzea eta edatzea, ez? Eta lan zaila da, bereziki gaur egun kontzentrazio handia dagoelako, liburu pilo bat publikatzen dira, uste dut iazko datua da, estatuan 80.000 titulu inguru publikatzen direla urtero, orduan hor nabarmentzea oso zaila da, eta liburuetatik harago ere, bakigu bizi garela gizarteaten estimulo visualak eta informazioarenak etengabe diren, ez? Orduan, saiatzen gara, pixkat edo guk eta bai argitaletxe guztiak esango nuke, gure liburu hori nabarmentzen edo behintzat ahalik eta gehiena edatzen. Eta hortarako estrategia ezberdina daude, liburu bakoitza mundu bat da, zuzentzen zaion publikoa ez delako beti berdina, gaia ez delako berdina, estiloa ez delako berdina, orduan beti liburu bakoitzarekin estrategia propio bat garatu behar da, esanen nuke, ez? Badaude, tresna batzuk beti erabiltzen direnak, sare sozialetako promozioa, edo arpidedun eta datu base guztiari bidaltzen zaion mailina nobedadeak iragarriz, edo gure aldizkaria, edo olako gauza batzuk badaude berez liburu guztiekin egiten direnak, baina gero liburu bakoitzarekin pentsatu behar da zein den modurik onena zabaltzeko. Kasu batzutan preskriptoren bitartez, hau da, jende bat afinidadeagatik liburuaren gaiarekiko edo gai horren inguruan dabilen elkarte bat baldin badago, argitaratzen dugun liburuaren gaiaren inguruan lanean ibiltzen dena, saiatzen gara olako harremanak egiten, azkenean horiek direlako gero liburua gomendatuko dutenak edo beste batzuei zabalduko dietenak. Eta orduan beti liburu bakoitzan pentsatu behar da zein den bide edo onena liburu hori edatzeko eta bere publikora iristeko. Batzutan izaten da influencerrak bilatzea, tal cual, jende bat izaten aldena liburu horren enbaixadorea edo, liburu hori hartu gustokoko izango duena eta gomendatuko duena. Beste batzuetan dira aurkezpen klasikoagoak, liburu aurkezpen estilokoak hainbat tokitan egiten ditugunak. Beste batzutan azokak eta halako eremuak ere oso interesgarria dira, publikoarekiko aurrez aurreko harreman bat dagoelako, ez? Eta hor bertan liburu erakutsi eta saldu dezakegulako. Eta azkenean da, beste batzutan prentsa sartzen da tartean, edo prentsarekin egin daitezken promozio estrategia berezi batzuk liburu konkretu bat iragartzeko, edo egunkariarekin liburu hori saltzeko, edo hainbat kontu egon daitezke, baina bereziki da hori, igual liburu bakoitzak baduela bere lanketa propioa, ez? Azkenean, liburu guztiek ezin dute publiko guztiarengana iritsi, eta orduan asmatu behar da liburu bakoitza ze publikoarentzako den ere interesgarria eta nola iritsi. Esan nolakoa naizen ilunpetan nor gorroto izan dudan. Liburu bat, zerotik bukaerara, horri bakoitzeko hitzak irakurri eta mimoz inprimatuta gure plazer utxerako. Naizen